Zumaian, duintasunez bizi nahi dugu. Krisitik ateatzen ari gehala esaten nahi dira, baino gure gizartean prekarietatea eta pobrezia zabaltzen nahi dira. Neoliberalismoak eragindako murrizketei udal eskumenetik aurre egiten saiatu behar dugu. EH Bilduren proposamenak hauexek dira. Adinekoentzako neurrien artean etxebizitzetako irisgarritasuna hobetzeko plana egin nahi dugu. Alde batetikan, informazioa eta aholkularitza eskaini. Eta beste aldetikan, egokitzapenak egiteko diru laguntzak eskaini. Igogailuak jarri ezin diran lekuetan eskailera gainditzeko tresnak, su itzalgailuak, bainuelak egokitzea, horrelako neurriak ezinbestekoak ikusten ditugu adinekoentzako. Etxez etxeko laguntza hobetu beharra dago. Zerbitzu honen barruan hobekuntzak proposatzen ditugu. Bakarrik bizi direnentzako jarraipen zerbitzua eskaini nahi dugu. Osasun zentroarekin elkarlanean. Zahartze aktiboa sustatzeko programak indartu eta berriak martxan jarri nahi ditugu. Zumaiako biztanleria adinean gora dijoa eta etorkizunean aurre ikusten dugu zaintza eta laguntza barne bilduko dituen etxebizitzak premiazkoak izango diela. Zerbitzu hori martxan jartzeko eraikinak bilatzen saiatuko gea etorkizunean premiazkoa izango dela. Pobrezia eta prekarietatearen aurkako neurrien artean, alokairuen diru laguntzak gazteez aparte beste kolektiboetara ere zabaldu nahi ditugu. Guraso bakarreko familiei, indarkeria matxista pairatu duten emakumei eta aniztasun funtzionala duten pertsonei. Udal zerbitzuetarako kontratazio publikoan klausula sozialak ezarri nahi ditugu. Zerbitzu horiek eskainiko dituzten enpresen langileak lan baldintza duinak izan ditzaten. Enplegu publikoa sustatzerakoan aniztasun funtzionala dutenentzat kuotak ezarri nahi ditugu. Pentsiodunei bizitza duina bermatzeko neurrien artean, EH Bilduren aldetik uste dugu 1.800 eurotako errenta dela gutxienekoa pobrezia egoera saiesteko. Bai Madrilen eta bai Gasteizen saiatu gea neurri hori ezartzen, baino ez duelako lortu oraingoz behintzat. Garbi ikusten dugu Espainiako pentsio sistemaren egoera ikusita, Euskal pentsio sistema indarrean jarri beharra dagoela. Egoera horren aurrean, proposatzen dugu pobrezia arriskuan eta emergentzia egoeran dauden pentsiodunentzako beharrezkoak diren diru laguntza berriak martxan jarri eta indarrean daudenak zabaltzea. Zumaiako adinekoen egoeraren azterketa egiten ari da udala eta erakusten duen errealitateari erantzuna eman nahi diogu. Duela gutxi mugimendu feministak aldarrikatu bezala, zaintza erdigunera ekarri nahi dugu Zumaian. Emakume etorkinen egoera hobetzeko Malen etxearekin elkarlana sustatu nahi dugu, eta hainbat arlotan aholkularitza zerbitzua eman. Egoera administratiboa, eskubide sozialak, lan baldintzak, eskura dituzten baliabideen informazioa. Emakumeak ahalduntzera bideratutako politikak egin nahi ditugu. Besteak beste, lan eskubideen inguruko informazioa zabalduz, prekarietatea murrizteko neurriak hartuz, eta bar. Zaintza lanetan, gizonezkoak inplikatzeko informazio kanpainak eta tailerrak antolatu behar dira.